Bueno, sindikalgintzan urte luzeak egin ditudanez, une hauek niretzat edo ikusten dut oso zailak direla langileentzat eta esango nuke bai jendarte, gizarte gehiengoarentzat, ez? Krisia erabiltzen ari dira nolabait. Urteetan lortutako eskubideak eta lanbaldintzak eta ongizate estatua deusestatzeko eta gainera egiten ari dira inolako konplexurik gabe. Egunetik egunera jende gehiago dago langabezian, enplegurik gabe, egoera kaskarrean eta uste dut herri honetan aukerak zabaldu behar ditugula horri guztiari aurre egiteko eta beste politika sozial eta ekonomikoak aurrera eramateko hemen erabakita zer nahi dugun eta nola egin nahi dugun. Eta hori da uste dudana aportatu dezakeguna hauteskunde hauetan eta hauteskundeen emaitzen ondoren ere bai.